etxera joan behar gerata. Ama, baino hemen daukat elagunak eta dena. Berdin du, joan zure gelara eta egin maleta, aitaren lana data. Kaixo. Kaixo. Nola ditzen zea? Ni Esmul eta zu? Ni Bruno. Lagunak izatea nahi duzu? Bale. Zegunean jaio zinen? 9 urte ditut. 1924ko apirilaren 15 da nire jaioteguna. Ze kasualitatea, nerea ere bai. Kaixo, Esmuel. Janaria nahi duzu? Bai, eskerrik asko, Bruno. Lapurra, lapurra! Bere mandi! Hau zela, zure laguna!